Aupa entzule, ongi etorri berria efemera. Euskal Herriko neska izartxo gazteek agerraldia egin dute gaur. Diskriminatzailea da inposizioa, munduko hizkuntzarik zailenen artean bosgarrena, bidegabeki urratzen du oreka linguistikoa. Keinukari bilaka dutenez, sistema Manhattan eta Brook posileneko izpen dagokio zaintzen euskararen normalizazioa. Berria irakurtzeko ez ezik, entzuteko aukera ere badaukazu. Azken 50 ikertu bit.